Kaixo, Naroa. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Naroa. Atxaldeon. Bueno, hasi gara, Naroa. Mil esker etortzeagatik. Eskerrik asko. Lehenik eta behin. Hegazkin pilotuek beraien hegaldi orduak kontatuta izaten dituzte. Zuk zure saltoak kontatuta dauzkazu, Naroa? Badakizu zema salto egin dituzun? Ez. Pila bat ingo nitu nire bizitzan zehar, eta esan ez dauzkat kontatuak, eta ez dut uste inorre ongoanik, pertigista ikeongoanik munduan kontatuta dauzkaunik. Ez gainera zertarako, ez da? Bai, egia esan zentzu ondirik ez dakit daukan. Pilotuek agian badauka zentzu bat, ez? Hegaldi orduek eta gero, ez, ematen dizutelako prestigio zea bat, ez baino. Pertigan, altu saltatzeak dauka kontuak, ez salto asko egiteak. Eta nola hasi zinen, pertikarekin jauziak egiten, hori gogoan izango duzu, ez da? Bai, bueno, azkenean kirolean sartuan nengoen, eta atletismoa gustoko, bertan ere pertiga saltoa ikusi, probatu nahi izan, ondo eman, eta horrekin hasi eta jarraitu nuen. Zer behar da pertikan salto egiteko? Indarra, teknika, ausardia... Nik uste dut ausardiarik genukela izango horrela printzipio batean behintzat, ez dakit? Dana jartzea, denek daneak hori ez deu balio, ez? Baina, potentzia behar da, abiadura, burua batez ere, ondo eukitzea, gauzak argi eukitzea, eta gero entrenatzea. Eta zer erakarri zintuen pertika eskuartean hartzeko, horri heltzeko? Danetik probatu nun, atletismo izugarri proba desberdina dauzkala, ez? Esaten dugu, kirol desberdina dela kirol baten barruan, ez? Dauzkagu pixua jaurtitzen duten batzuk, ez? Gorpuzkera batekin, gero altura saltatzen dutenak beste gorpuzkera batekin, fondoan dabiltzak bestenak, ez? Beste gorpuzkera, eta orduan, nik danetik probatu nun, eta luzera jauziarekin ibilin izan desente. Oso ongi ibiltzen zinen gainera, ez da? Espainiako txapeldunera izan zinen gazte mailan, aitzen izan. Eta, gero pertiga probatu nun, hori ere gustatu, ondo ematen hasi zitzaidan, eta horrekin jarraitu nun aurrea. Bai, izan ere, ez dakite, pertika ez da ohikoa, ez da kirolik ohikoena, zoritxarrez esan beharko dugu, ez da? Bueno, bai. Baina zuri gustatu zitzaizun? Bai, gustatu, eta bazegon pertsona bat, bazegon taldetxo bat entrenatzen nahitzen zana, ze azkenean nik ere berdin ikustet beste kirol batzuekin, ez? Azkenean bani piztina munduan ibilien naizena, eta beti esatet, ez? Natazion sinkronizada baten zein hasten da, ez nola? Eta agian piztinan ibiltzen da baten, egongo da talde bat, ikusiko ditut, eta horten sartzea errexago ikusiko du, ez? Nik, atletismo nibilitan nengoen, proba bat da, eta zorte eukin nun Donostin bizi nintzala, Donostin badaukagu pista estali bat, eta badakin euzkan pertigak, eta, probatzen hasi nintzen, eta esan detena. Argi dago erabaki zuzen hartu zenuela, 2007an jarri zenuen errekorra, ez da? 4 metro eta 56 zentimetroko jauzia egin zenuen, oraindik ere indarrean dagoen errekorra, estatu mailako errekorra. Bai. Oraindik indarrean dago. Bai. Bai, emateu badatu zela, eta nik gogoz nago, ja norbaitek marka hori kendu, eta gorak aiten duen, ez? Gogori izaten da, Naroa? Nahi izaten da norbaitek zure marka ustea? Bai, horrek esan nahi du proba hobera doala, ez? Eta konsideratzen da gainean ere marka hori ez dela mundu mailan ez da marka on bat. Osea, gainarrekor nazionala da, eta iruditzen zait ez dela benetako marka ona, ez? Eta ez dizuten esango, esaten diatenean, azkenean norbaitek ez, saltatu du 57, 60, saltatzen duna, eta amorru punto bato emango itena, ez? Amore propio hori esatea, ninitzaleno eta bain ja, ez? Baina nik uste rekorrak puskatzeko daudela, eta hori dala polita, eta norbaiti horrek objektibo bezala balio baldin badio, bai, nik uste batitu behar dan zerbait dala, hautsi behar dan zerbait. Behar bada askotan ikusiko zenituen irudiak, baina gogoratu ezagun oraindik indarrean dagoen errekor hori, Naroa Agirreren errekorra honela izan zen. Naroa, ze poza ez da, jende animatzen, zu besoa jasota. Bai, momentu hori gaina Espainiko txapelketa baten izan zen, momentu polita baita ere egiteko, ez? Txapelketa maila desberdinak daude orduan, Espainiko txapelketa baten Espainiko errekorra egitea gauza polita izan zen. Baina egia esan, imaginak ikuste ditu eta iruditzen zait beste garai bateko Naroa dela hor saltoka da binena, baina. Baina Naroa, horrelakoetan norberak jakingo du gai dela hori egiteko, ez da nik askotan pentsatzen dut, errekorra egin du jende aurrean, baina agian entrenatzen egingo zuen
lehenago edo ez da horrela izaten? Ez, entrenatzen normalean ez. Kompetizioak ematen dizun puntu berezi edo espezial hori, kompetizioak bakarrik ematen dizu. Bai, normalean behintzat ala izaten da. Orduan, entrenamentutan ikusten duzu zure egoera zein dan edo nola zauden. Baina nik behintzat inoiz ez saltatu, kompetizioan saltatu duten bezain beste entrenamentu batean. Bai. Eta zenbat gauzak atera behar duten ongi, horrelako errekor bat egiteko, ezta? Ze hor pauso asko daude. Bai, kuadratu behar dizu, ez, askotan bazaude, fisikoki ondo zaude, gauzak ondo egiten naizea, baina gero eguna iristen da eta gauzak ez diateatzen, ez? Eukin hor garai bat, hori 2007 hortan, gauzak nahita ez ematen zuten, ez, konpetitu eta marka, ez, eta horrek aina emate izu momentu hortan, pentsatzen duzu bizitza guzti nola jarraituko ezula, ez, eta gero baten hasten zea ez, eta horrengoan ere ez, eta setzezu ze pasatzea, leheno bezala, leheno baino betonao, eta gauzak ez diateatzen, ez? Estado de grazia bat egoten da kirolarien artean, eta hori harrapatzen dezuna, ez dakizu zer gaitia, gauzak atea egiten dira, eta beste momentu batzutan, lesioak eta hori aparte utzita, gauzak ez diateatzen, zu ondo zaude, eta gauzak antza denez berdintxu egiten aizea, baina ez diateatzen. Ez dago norbere esku esan duzu, eta nahi gor, mune bat izan behar du, zuk jauzia egiten duzunean, konturatzen zara une hortan gaindituko duzula, ala ez noiz konturatzen zara, hau eskuan daukat, ala ez duzue une hori aurre ikusten. Estoanean, batzutan saltoa egiten aizea momentun ja ikusten dezu estoa laia gauza ondo. Eta esia pasatzerakoan ere hor badaude salto desberdina. Batzutan ikustezu aizeala, ematen dula baiez, da azkeneko momentun ikutu ezakezu tardun eroi, batzutan oso altu pasa ezakezu, baina gero berakoan ematen bali madiozu, horrek ez du balio, ez? Beste batzutan pixkat ikutu, pentsatzen zu eroringo gala, eta gelditu iten da, orduan... Zuk hor, konturatu zinen, gaindituko zenuela zein momentutan, ala gertatuta gero konturatu zinen. Nik uste pasatzeakoan ja ikusi nula etzala eroiko. Tardun ja, eroitzen nahi nitzalean, kontxonetara eroitzen nahi nitzan momentu hortan, nik uste jabetu nitzala. Eroriko ikaragarria izango da, ez? Bai, poza izugarria da, eroitzezean handa ikustezunean zure marka utxi dezula, ez? Inoiz ez dezula hain altu saltatu, momentu oso polita da, noskizu, eta lehenengo goza entrenadorea bilatzen dezu, ez hain beste ordu zukin pasaituna, bari behiratu, esatezu, atea da, entrenatzen nahi ginen hori, atea da. Hor batzutan izaten da, ukitzen da pixka bat, barra mugitu ere horla egiten da. Begira geratzen gara, ez? Eta batzutan errezo batzuk bai izatea, ez eroi, baina, eta batzutan eroitzen da, beste batzutan ez. Eta zorionez egun hortan etzen hori. 456. Ez dakite ohartzen garen gu geure zenbat den 456. Zunaroa hola esateko badakizu zenbat den 456 zerrekin konparatu ezakegu. Oain jaztu zaile, no oso errez ikusten ditun alturako, hain egia esan, eske ez dakit. Ari gara errekorrarekin naroa, baina irakurri dugu guztira Espainiako 23 txapelketa irabazi dituzula. Izan daiteke, ez dakit, hori senarrak eramaten zitun kontu edanak. 23 urtero joaten zinen irabazten, ez da, azken zinean? Bai, objektibotako bat izaten zan, ez, denboraldian, bai, pista estalia eukitze genuen, eta aire libreare bai, eta Espainiko txapelketa objektibotako bat izaten zan. Eta hainbeste irabazi ondoren horrek presio bat sortzen du urrengoa ere irabazi egin behar dut, irabaziko aldut? Bueno, bai eta ez, azkenean favorito bezala jutentzea kompetizio horietako batzutara, eta bueno, hor egon egin behar da, baino gustokoa zan, polita zan presio hori. Naro, alere zure ibilbidean derrigorra aipatu behar duguna da, bueno, pentsatuko duzu, Atenasen 2004an lortu zenuen diploma olimpikoa, zuk domina hor hurbil ikusi zenuen edo urruti? Ez da, 6. postuare sorpresa izan zan. Bai, Bai. Nire lehenengo jokoak zian, ni 2002an hasi nintzen internazionalizaten, eta han esate ziaten ingurukoek, hau pasarte, etzea kontuatuko benetan ze lortu ezun da, laxe izan zan, ze momentuan bertan bai 6. oso ondo da, baina nintzen konstiente ze, eta gero denboakin kontuatu nintzen horrek ze izan zan hori lortzea. Eta, zertaz konturatu zinen, zer izan zen hor parte hartzea? Hor egotea zer suposatu dut zure bizitzan? Bueno, olimpiada baten parte hartzea oso gauza polita. Nik uste kirolari ororen ametsa izaten dela, ez? Kenduta kirolola tenisa eta golfa eta beste baten bat kenduta, ez? 4 urtetik hemen behin ematen den ekimen bat da, eta oso polita, kirol guztiek enkartzen diana, eta oso polita izaten da. Eta, bueno, nik aukera izan bitan egoteko, eta 6. postu horrekin gelditu nintzen, lehenengo lortu nun Atenaseko horrekin, eta oso urruti. Dominak beti ikusi izan ditut egia esan oso urruti. Bai, gainare atletismoa bada olimpiadetako kirol izarra gutxi gora bera, ez da? Bai. Jende horri begira egoten da, urte osoan agian ikusten ez duguna hortxe egoten gara begira. Eta zure izena horrelako estadio arrotz erraldoi batean entzutea, ez da?
Horra inizte jenderen aurrean. Bai, bueno, oitu itentzea baita ere ez, osea, internazionalki kompetizio desberdinetan aitzen zeanean, baina oitu itentzea. Orduan, alde batetik egia da, estadio bakoitza desberdina dela, kolokazioare koltsonetan uneoten dan ere desberdina izan daitekela, baina arroz guzti hori gero alde berean txikitzen dezunean eta zure mailara eramaten dezunean azkenean beti berdina da, ez du, zure pertiga, koltsoneta eta listoi bat. Orduan, bai eta ez, azkenean zure munduan sartzen zeanean, azkenean beti berdina da, oso antzekoa da. Horrek, nik uste errestu itentzialan eri behintzat saltatzeko momentuan. Zuk mundu mailan esan duzu, mundu mailako errekorra gora daudela eta bar. Ez dakit Euskal Herria nola dago, zu hemen figura bat izan zara Euskal Herria mentzat. Izan zara eta zure izena, somatzen duzu zure izenak erakarri duela jende gehiago kirol hortara, igarri duzu, ala nola dago? Bueno, nire izenak hori enuke esango, baino... Izu figura handi bat izan zara. Ez dakit, oain, badaola eskola bat edo pertikak badaukala zaletasun bat o jendea badabilela, hori bai ikusten dut, horrek postasuna ematen dit, horregatik esaten dut, ez errekorra puskatzeko dela, eta ia norbait eta euskalduna baldin bada, areta ilusio handigo ingo zian, ez esango. Baina ez dakit, nintzake ausartuko esatean eregatik pertiga gehiago egiten danik. Eta nola ikusten duzu arrobia, esan duzu eskola badagoela, baina zen maila dago? Badabiltzan eska batzuk oso ondo dabiltzanak, hor Amalen, Ruiz de Azua, da Maialen, eta Nafar batzuk, eta badago jendea saltatzen dabilena, eta pentsatzen datzetik ere, ja pixkat, nik noetaren naiz juten, eta kompetizioetara ez dut ikusten oain zer datorren gazte-gaztetatik, baina seguro etorriko ala jendea hori espero dut behintzat. Girola utzita, zuk jarraipean, esaterago, pilotariak gusten duenean, euska pilotalekoak eta bar, zuk pertiga utzita gero, jarraitu dezakezu hor zerbait egiten, ala... Pertiga egiten ez daukazen zurik, ez. Pelotan egia, zuk esan dezuna, ez? Pelotan jolastu ezakezu, beste kirol batzutan, izan daiteke, jarraipen, baina... Bai, fondoan adibidez edo, ez. Zindu zuen. Ez. Bueno, jarriko banintz eta entrenatzen, baina niretzako orentxe ez daukazen zurik. Pertiga baten jarraitzea, osea, minimo batzuk behar dituzu saltoan aritzeko. Korrik aritzeko, ez? 1000 metro iteko polizigo azkarra gondozu, baino... Pertiga txikitu. Bai, hori, existitzea, hasierako pertiga bat hartu, txikioitako bat, pixua aguantatzen baldin badit behintzat, eta altura bajua jartzea, baino zentzurik ere ez diot ikusten oantxe. Beraz, Naro Agirrek gaur egun ez du pertiga jauzirik egiten? Ez. Ez? Aspalditik gainera? Bai, utzi nuenetik. Noiz egingo zenuen zure azkeneko jauzia? Ez dakit, txikia eukin nuen, baino desenten lehenago. Bai, lehenago, bai. Eta 4 urte ditu, osea, izango 45 urte. Eta faltan botatzen duzu? Ez. Ez? Bat ere. Ez, Ez. Ez izu, faltan botatzen. Ez. Baina beldurrik ere ez dizu eragiten, edo errespetu pixka bat ematen dizu orain bestez jauzi bat egiteak. Pertigako jauzi bat egitea, nuke ingo. Ez, Inkapaz. Bildurra, izugarrizko bildurra, ongoliak horregatik ikusten ditun dutenean zea olako imaginak esate, baina itzen itzan bani, hortan. Bere garaian logikoa eta egunerokoa zan, eta entrenatzen nun horretarako, eta iruditzen zitzaidan normala, eta jendeak kanpotikan esaten zianean, baina nola itzea olako saltoak, eta ez normala, ez? Eta beti adibide berdina jartzen, eta azkenean zui matematika ikasten hasten zeanean, deribatu bat jartzen bali maizue, izugarrizko zenbaki pila eta desorden bat ikusiko zu, ez? Baina gero ikasten juten zea, pixkanaka batuketa gauza zailtzen juten da, pertigarekin berdina da, nien nintzen hasi 450 saltatzen. Hasi nintzen 2 metro terdi saltatzen. Eta gero pixkanaka, pertiga gogorrago hartzen, gero altu saltatzen juten zea, eta azkenean iriste zen naturaltasun batekin hori egitera, nire kasuan bintzat ala izan zen, da nire topean 456 izan zen. Eta beste batzuena, altuago izaten da, ez? Baina, eta, hori utzita gero orain, beste gauza batzutan nabil. Orduan, ointxe hortan jartzea, esako nuke, izugarrizko bildurra bango zian. Bai, kolpe bat hartzeko hori. Bai, egia da, bai. Xabier Murizak esan du figura handia izan zarela eta egia da. Baina egia da baita ere, zure aurpegi oso ezaguna egin zela telebistari esker, Goenkaleri esker. Nola izan zen? Nola sortu zen aukera hori Goenkalen parte hartzeko? Eskaintza bat egin ziaten, pertigista izateagatik, saio batean parte hartzeko, eta parte hartu nun, nahiko lotxegabean naizelako, eta esan nun, igual zaitean, ikusiko da bertzateatzean. Eta handikan ia beste jarraitu nahi nun beste gauza txiki batekin, eta ala gelditu nintzen bertan. Bueno, guk baditugu irudi batzuk gogoratzeko, prest zaude? Ez dakit. Ikusiko ditugu, hauxe da, Naro Agirre Goenkalen. Iri, ez zait inoiz emakume bat gustatu, baina oraingoan... Oraingoan? Oraingoan desberdina dela. Zertan da desberdina? Ez zait inoiz emakume bat gustatu orain, nekane gustatzen zaidan bezala. Egia da,
Mine ematen dio dala, maite dudan jende guztiari. Mine eman dizut zuri. Ez, Nekane, ez. Ez da zure errua izan nirea baizik. Eta sentitzen dut, benetan sentitzen dut. Nire lagunik onena zara eta ezin zaitu sufritzen ikusi. Itziarritu inorekin. Hori ezin du zeinek Gaur esan, egun ezin du zeinek esan hori, Aukeratu nun, Bueno, muxu horrek asko balio du, Edo kiroilariak ondo aukeratu zuen. Bai. Eta nola uztartzen zen dituen goi mailako kirola eta goinkaleko aktore izatea? Oso erresa zan, ze goizetan grabatzen zan hemen Goenkale, eta nik entrenamentuk beti arratsaldez izaten ditun. Eta gero konpetiziroen bat o baldin manun beti jarri zizkiaten, erraztasunak izan ditun beti faltaren bat edo egunen bat atzeatzeko edo aldatzeko.